Apa, ongi etorri Ahozabal zentrure, Igorreko zentru multidisciplinarrera. Bueno, gu Laura eta Iñaki gara, gu izan gara zentru hau sortu dugune. Egie da zentru hau ez dela hemen jaio, eta bai Laurak Durangon sortu zauela. 2007an sortu zen zentroa, da oin dela, hilabete batzuk, pentsau gendun hona ekartea bebai. Ikusi gendun hemen, arrati mailan olango behar izan dauela, ez dauela olango ezen. Printzipioz pentsau gendun motea arreta goiztiarreko zerbitzua, baina oin hasi gara logopedia, psikologia, terapia okupazionalagaz, eta hasiko gara bebai musikoterapiagaz. Gure zerbitzuak zabaldu aldirela eta ez da hor bakarrik geratzen, baina gure asmoa da momentu honetan ume gazteagoakaz zentratu eta gero ikusiko dugu apurka-apurka joango gara gure zerbitzua zabalduten. Janire Rojas naiz, gizarte hezitzailea naiz, eta esnuslen aditua orain dela ja 8 urte. Esnuslen estimulazio multisentsorialaren ikuspegi bat da, zentzumenen bitartez lan egiten dugu. 3 erabilpen ditu. Lehenengoa pedagogikoa da, bigarrena terapeutikoa da, eta hirugarrena librea izango da. Ongizatea eta erlazioa lortzea da, baina baita zentzumenen bitartez mundua ezagutzea edo munduarekin konexioa edukitzea. Beraz, adibidez, autismo pertsonentzarako baita arreta arazoak zaitezteko,